Kaixo Arratsaldeon, Maite Toledo naiz, olerkaria eta artesalia. Nire karnetian jartzen dau Zaldibiarra naizela, baina Antzolakoa naiz. Baina Oñailetatik nator, Oñailetatik bizi naiz eta. Hemen nago zuei batetik nire burua aurkezteko, noiz naizen, eta bestetik hemen olerki liburua aurkezteko. Ni berez formazioz ekonomialaria naiz, turismo graduatua eta masterra ere badaukat, master exekutiboa, enpresa zuzendaritzan, baina udaletxe batean lan egiten dut, kontu hartzaile eta zerbitzuan. Hori formakuntza eta lanbidea dagokionez, eta afizioz berriz, olerkaria eta esan dizuedan modan, olerkaria eta artesalea. Nire ibilbidera jotzen baduzue, ibilbide artistiko-kulturalera, askotariko disiplinak landuti ditu dela, ikusiko duzue. Olerki gintza landu dut, margoak ere egiten ditut, antzerkian ere ibilia naiz, saltza askotan ibili izan naiz. Eta, literaturari egokionez askotariko kolaborazioak egin ditut. Arrasate presen hasi nintzen, aspaldi duela urte asko, astekari hori sortu zenean, gerora Goienkarian kolaboratu dut, Berrian, Debalde aldizkarian, azken aldian Atxa elkartean nabil, Atxa elkartea iparraldeko olerkari elkarte bada, eta han kolaboratzen dut, azken urteetan. Eta, literaturaren epaimai askotan parte hartzen dut, epaimaikide moduan, Euskara sarietan ere parte hartu nuen, 2009an, orduan Xavier Leteren egunsentiaren eskuizostuak izan zen, sariduna. Erristaldiak ere egin ditut, eta hainbat lan dauzkat argitaratuta. Olerki gintzari dagokionez, bakarka hemen liburua, irakurketa talde honetan landuko duguna, Jetlag olerki liburuare argitaratuta daukat, eta gero beste hainbat lan beste batzukin batera, Linterna Gorria, esaterako. Linterna Gorria sortu zen literatura eskolatik, pasagintzen Larrabetzuko literatura eskolatik, eta han Bioz Bakartien klubaren inguruan ibili nintzen, eta han sortutako proiektu digitala da, Linterna Gorria, eta nire lehenengo olerkiak uste dut hantxe manituela ezagutzera. Saiakerak ere, bi saiakerak ere argitaratuta ditut, komiki ere bai, niriko gidoiak idatzi ditut, komiki horietan, eta hainbat hizkuntzatara daude itzulita, inglesera, portugesera, frantsesera eta gaztelanera, baten balagoetan. Eta gero ipuinak eta bidaiak kronikak ere idatzi izan ditut Berria egunkarian. Eta hori gutxi gora bera nire arlo literarioari dagokiona. Hemen liburua argitaratu zen duela 2 urte, eta baniar duen olerkiak idazten, eta duela 2 urteko udan Sardiniara joan ginen, eta nire familia porra pasatzera, eta hantxe sortu zitzaizkidan olerki aldiak baina gehiago. Guztira, 37 olerki batzen ditu liburuak, hori paperezke edizioan, edizio digitalean bi gehiago sartu ditut. 4 ataletan dago banatuta liburua, hilezkortasunera igaroa, poesia salbatuko gaitu, zuzeu eta nabigazioak dute izena, urren ez urren, eta glamurra izan nuen abiapuntu olerkiak idazteko orduan. Baina glamurra normalean oroar lotzen dugu zinemarekin eta modarekin, baina nik glamurraren beste konzeptu bat bilatu izan dutez, norberaren buruarekin fidela izateari, garrantzia ematen diot, autentikotasunari, eta olerkiak glamurra diodanean bide horretatik doaz. Irudiak ere badaude, eta irudiak modarekin daukate lotura. Eta,
glamurra, gutxi gora bera hori da glamurra niretzat. Referentzia moduan, Getariako jostun bat erabili nuen, aurkeztu nuenean, hain zuzen ere, Cristobal Balenciaga eta moda sortzaile honek zioen, moda sortzaile honak arkitektua behar duela izan diseinurako, eskultorea formarako, margolaria kolorerako, musikaria harmoniarako eta filosofoa neurrirako. Eta, gizon honen hitzok nahiko hurbildu ziren bilan konzeptura. Eta, laburbilduz esango dizuet, zer den niretako glamurra, bai? Hori, gizabanakoi dagokigunez, bakoitzak bere potentzialitatea guztiatzen jakitea da, norberaren buruarekin fidela izatea eta berezko zerbait. Eta pertsonak ez dauka zertan polita izan, bai? Eta bizitzeko modu bat ere bada. Eta bost izgakotan laburbildu behar gano, bai, olerki liburua bost hauek erabiliko nituzke. Luka, xarma, bihurrialdia, benetakotasuna eta feminitatea.